Beren sorrera Eusko Jaurlaritzak bere kabuz eta inorekin konsultatu gabe egiten duen edo hartzen duen erabaki bat da. Dudarik AEK zen orduan indartzuena Euskal Herri guztiak hartzen zituena eta erreferentea zena Euskal Herrian, haiekin behintzat berbain barik, eta horrek eraman gintuen ez akordio batetara, Jaurlaritzak haben bidez planteatzen zituenak, guk ez genituen inondik inora ulertzen, eta ere gitxeago konpartitzen, ez? Hitzarmen horrek nire ustez garrantzitsuen ekarri zuena izan zen errekonozimendu esplizito bat zegoela, argi geratzen zela, bai gobernuak AEK onartzen zuela eta bai AEKak gobernuaren papera onartzen zuela. Egunerokotasunean horrek planteatzen zituen zailtasun guztiak, bai alde batetik eta bai bestetik ikusten denez gainditu genituen, eta eskerrak bien aldetik egon zan borondateari esker, hemen gaude. Ona aukera jalgia di euskaraz, laga erdara, bizigan horaz. Esegin galde guzen bat lagu. Korrika ez berbaiten dugunean Euskal Herriaz ari gara. Eta akordioaz hitz egiten dugunean erkidego autonomoaz ari gara. AEKak Euskal Herria hartzen du bere baitan, tartean erkidego autonomoa. Hor, akordio bat dago, alde biek baloratu dute akordioa ona izan zela eta urtero errepikatzen den akordio bata, baina ez dago dudarik Nafarroan egoera ez dela hori eta are gutxiago iparraldean. Akordioa ez da nahikoa, eta berriro diot, zoritzarrez, oraindik ere, korrika behar dugu. Uratarea, euskara ere, gurea. Denona da, kaleko ondartza, gerorantza.